Hautagaia orain Errepublika koalizioaren baitan Europako Parlamenturako Barrena Jauna egun ongi etorri. Errepublika koalizioan RC, BNG eta Aramesekin batera zaudete, gaur alderdi subiranista kataluniarrentzat oso egun seinalatua da amnistia legea onartuko delako gaur goizean kongresuan, nola bizi dute hori zuen zerrendakidek eta ondorioz zuek ere nola bizi duzue? Nik uste dute gaur gertakizun handia ematera doala, ez? Ni eta badatorrena zuzentzera inoiz gertatu behar izan etzen gauza bat, eta zen, guztiz zilegia den aldarri politiko baten aurkako errepresio bortitza, gogoan dugu urriaren lehenengoko ariketa demokratiko hura nola polizia. Eta horre guztiak ekarri egin zituen mendeku judizialak esango nuke, ez? Nik uste du desjudizializazio hori egokia dela eta zentzu horretan prozesamenduren bat jaso zutenak, inkluso zigorrak jaso zituzten horiek momentu honetan amnistiatuak sentitzea eta ikustea baldintzapen horiek guztiak bukatzen direla oso berri ona dela. Orain bost urte ere RC-rekin batera aurkeztu zineten eta beste alderdi horiekin batera koalizio berdinean hiru ordezkari lortu zenituzten orduan. Kontua da, Katalunian momentu hartan RC oso unegotuan zegoela, baina hilabete honetan egin dira hauteskundeak eta hor beherakada handia izan du RC-ek. Hori zirkustantzia desberdinak ematen dira hiru kide nagusien aldetik, ez? Oraingoan esan duzun bezala RMS-er inkorporatu dugu, baina beren pisu elektorala ez da hain potentea. Kontua da RC-ren kasuan konparaketak egiten direla 2019ko egoerarekin, beraiek bere zeuden puntu hortan, eta beraz orengo egoerarekin alderatuta konparazio horiek ez dira oso abantagarri suertatzen beraientzako. Edozein kasutan guk uste dugu bai EH Bilduren kasuan, zein benere garenean momentu elektoral interesgarri batean, azkundeko elektoral momentu batean gaudela, eta zentzu horretan gure aspirazioa da orain dela bost urte atera genuen hiru eurodiputatuko emaitza horri eustea. Eta uste dut posible dela talortuko dugula. EH Bildu negozuan dago, Euskal Herrian, azken hauteskunde hitzorduetan gorako joera izan du. Autonomikoetan ala ere EAJ-aren atzetik geratu zen, aurre hartu ezin da. Oraingoan ikusten duzu hemen hauteskundeak irabazteko aukera? Bai, zalantzarik gabe, hori da gure burei jarri diogun erronka, Hegoaldeko lau herrialdetan indar bozkatuena izatea, autonomikoetan 50.000 bozkatara gelditu ginen, eta orain dela bost urteko Europarretan Nafarroan oso emaitza onak atera genituen ere bai, beraz momentu honetan gure poltsa elektorala indartsua da eta uste dut ahalbidetuko digula emaitza ezin hobe ateratzea Europar horietan. Euskal Herria Bilduk momentu honetan jaso egiten du gero eta herritar gehiagoren konfidantza. Ziklo zaharkitu bat eta gobernantza eredu zaharkituak atzean utzi egin nahi direlako eta hori xebera magnitude batean eta baino Europarako proposatzen ari garenaren muina. Legegintzaldi erdiz izan zara, pasaden legealdi honetan europarlamentari, beste erdian BNG-ko ordezkariak hartu du zure eserrekoa. Datorren legealdiari begira nola daukazu hori planteatuta edo adostuta, edo emaitzak ikusi ondoren, lurralde bakoitzean lortutako babesak ikusi ondoren erabakiko duzu? Bai, hori da, azken hori. Erenez, izan du nintzen eurodiputatu, beste erena BNG-ak bete egin zuen legealdiaren bukaera, eta momentu honetan daukagun akordioak alde batera edo bestera joko du lortuko ditugun emaitzen arabera. Guk aurreikuspen horien arabera hiru diputatu aterata eta Euskal Herria Bilduk baditu bere eurodiputatua osoko eurodiputatu bat izango da. Aurre ikuspena, beraz, legealdi osoan eurodiputatu izatea. Bai, hori xe bera da, bai. Kampainan zehar, beste Europa bat aldarrikatzen militarismoaren azkundea kritikatuz oso era argian. Gaur, NATO-ko atzerri ministroen bilera dago, eta Ukrainara bidalitako armak era ofentsiboan erabiltzako aukera hori dago maiganean. Zure ikuspuntutik, Ukrainak
aspaldian plantatzen ari dena temeridade bat da, eta gu kritikatzen duguna da Europar Batasuna itxuki jarretzen ari dela, NATO-tik planteatzen ari den bide hori azkeneko bi urte hauetan inora eraman ez gaituena. Bakarrik eraman gaitu, gatazka beliko horren luzamendura, eta gero eta eriotz gehiago gertatzera. Guk uste dugu horrelako gatazken irten bidea ez da inoiz armak bidaliaz konpontzen, ekartzen du, esan dudan bezala, politika horrek ekartzen du, azkeneko bi urte hauetan ikusi egin duguna, eta gainera, esan dudan bezala, temeridade bat da, hain zuzen, Stoltenbergek planteatzen duen jauzi hori eman ezkero, Errusiak segituan esan duen bezala, eta gerraren arauen arabera interpretatu daitekelako, ba, gatazkatik kanpoko hirugarren estatuak sartzen ari direla zuzenean non eta Errusiaren estatuan ekintza ofensiboak egiteko armamenduarekin, ez? Beraz, nik uste dut horrek zuzenean konprometitzen duela Europar Batasunaren segurtasuna, herritarron segurtasuna, ondorioz, eta oso gain hori egiterik ez dagoela esateko, eta insistitzeko barkatu behin eta berriro akunde batzuk sortuak izan zirenak herrien arteko diplomazia eta bakea sustatzeko, Nazio Batuak zera oste zuzen bat behar dute hartu erara emateko. Beraz, zure ikuspuntutik Ukrainari babesa emateari utzi tua. Nire ustez, hasiera batetik gu oso kritikoak izan ginen, eta inoiz ez dugu babestu Ukrainara armak eta bidaltzea. Uste dugu horrek ez duela inondik ere laguntzen gatazka horri irtenbide bat ematen, baizik eta armak eta bidaliz eta arma berriak eta inbertsio berriak armamendutan eginez eskalamendu bat, gerraren eskalamendu bat, baina ez da mesede egiten, ez da mesedetzen, eta hori onuragarria gatazka horren bukaerarako. Ekidistantzia bat ere leporatu dizuete gatazka honetan kasu zarrekzioen Putinekin edo Zelenskirekin. Bueno, batzuk ohitura daukate oso modu maltzurrean planteatzen, nirekin zaude edo bestearekin zaude, ez? Eta gu ez gaude desde luego NATO-rekin, eta ez gaude ere inondik ere Putinekin. Hasiera batetik esan genuen guk Errusiar inbazioa deitoratu exigitu dugu arez geroztik Errusiak lehenbailehen alde egin behar zuela Ukrainiar lurraldetik, eta hori nazioarteko legediaren arabera guztiz onartezina dala, baina hor batzuk nahiago dute hortara mugatzea eta ez gogoratzea Ukrainian gerra etzela orain dela orain bi urte hasi, baizik eta orain dela zort gertakari hori guztiak mendebaldeko hainbat estatuk provokatu egin zituztela propio eta bueno, hor bada egin duen historikoki egin duen espansionismoa eta hori guztia dela gerra horren aurrekaria, ez? Beraz, nire uste ohitura gauza hauek ostoetatik hartzen asalkeri handiz, eta desde luego azterketa oso interesatuak eta esango nuke oso natozaleak direla. Arraro egiten zait bakearen aldarria egitea eta modu berean natozalea morratu bezala paratzea diskurtso politikoa. Beste gatazka bati begiratuta, egingarri ikusten duzu aste honetan Espainiak eta Irlandak eta Norvegiak ere egin duten urratsa Palestina estatu gisa aitortzea beste herrialderen batek Batasun gisa ere egitea? Europar Batasunak egin beharko luke aitortza hori. Aitortza simbolikoa da, baina simbolismoak indar handia dauka egoera honetan, hain zuzen Israel lehenik eta behin zabatu nahi duena da Palestinak estatu bat duen eskubidea. Eta guk aitortza hori, hiru estatu horiek egindako aitortza, eskatzen digu Europar Batasunari gauza bera egiteko, baina modu berean ere esan egin dugu ezin dela, ez datozela bat alde batetik Palestinako estatua aitortzea eta gero Israeli armak saltzea. Eta Europar Batasunari ere esan diogu
Israelekin markatu Israelekin daukan akordio komertzialaren giza eskubideen klausula aktibatzeko momentua dela eta moztu egin behar duela aldebiko merkatal akordio hori. Eskuimuturaren gorakada aurre ikusten da hauteskunde hauetan. Europarlamentua nola alda daitekela aurre ikusten duzuzuk? Aurre ikusten da eskuimuturreko hainbat taldek gora egingo dutela, ekialdeko hainbat herritan eta ez bakarriko baizik eta Alemania eta Frantzian esate baterako. Eta horrek egoera kezkagarria sortu dezake. Ez da egoera berri bat izango, azkeneko legealdi honetan gertatu delako eskuinmuturreko indar batzuk sarbidea izan dutela Europar Batasuneko kide diren hainbat estatutan. Eta ematen dira parlamentuan baino Europar Kontseiluan estatuak biltzen diren gunean hain zuzen, bertan eskuin muturreko alderdien eta estatu izanik badaukatelako praktikan beto eskubidea, badakizu hor Europar Kontseiluan gai estrategikoak aho batez erabaki egin behar direla eta beraz estatu horiek badute ahalmen handia Europar agenda baldintzatzeko eta bueno, hor planteatu daitezken eduki aurrerakoi esan nahi dute hori dagoeneko pasan legealdian egin dela erabat eskuin muturreko posizioen edukien araberako proposamenak migrazio eta asilo ituna esate baterako, ez? Nik uste dut lastimagarria dela, baina hori gertatzen ari da eta arriskua da datorren legealdian hori eta uste dugu ezkerreko kompromiso handia behar duela, tinkoa horri guztiari aurre egiteko eta ultraeskuinari markoa erosten ez jarraitzeko. Azken finean, herritarrei ematen zaien mezua dalako, von der Leyenek berriki eman duena, ez? Beraiekin hitz egin daitekeela, beraiekin adostu daitekeela, eta hori ez da inondik ere onargarria. Zuk aipatu duzun kontseilu hortan esertzen dira. Azkenotan, Orban bezala Meloni ere, eta intzuzen von der Leyen ministroari elkarlanerako atea zabaldu izanak, horrek ze eszenatokiren aurrean uzten gaitu. Zuk ikusten duzu bereizketarik desberdintasunik eskuin muturreko adar edo familia desberdinen artean, hor bat eta Meloniren artean? Bai, nire ustez, von der Leyenen esana akats handia da. Ezin da esan inondik ere ultraeskuin on bat badala edo ultraeskuin txar bat badala. Ez dago desberdintasunik. Ultraeskuin bat bakarra dago eta denek asmoa dute askatasunak eta eskubideak moztea. Ultraeskuina ez da ona edo txarra errusiar zalea ala ez edo eta nazi zalea den ala ez, hori ez da kontua. Hauek daukaten agenda guztiz autoritarioa da, langileen eta herrien eskubideak murriztera datoz eta gainera ekin bukatu nahi dute. Ezin da aztu, hau ez dela bakarrik Europa barruko arazo bat, eta arazo handia da, bada, baizik eta jokoan dagoena da, Europak munduaren botere globalaren joku hortan zen olako protagonismoa izango duen, ez? Eta indarra hauek guztiek Europar proiektuarekin bukatu nahi dute, eta estatuei bueltatu, bueno, momentu honetan, Europaren esku diren eskuduntzak eta potentzialitateak. Eta zein da soluzioa? Osasun esiak jarri direlako eta ikusi delako agian eraginkorregiak ere ez direla, ez da? Soluzio magikorik ez dago, baina lehenik eta behin, lehen esaten izun bezala, utzi egin behar zaio ultraeskuinari marko politikoa erosteari, ez? Azken finean. Europatik eta sortzen diren legediak eta normatibak eta barrak baldin badira ultraeskuinak inposatzen dituen neurriko proposamenak
eta esan dizudan bezala hor asilota migrazio ituna hor dago. Transmititzen den mezua baldin bada, beraiek badirela batzukonak direnak eta beraiek hitz egin daitezkenak eta akordatu eta bar, normalizazio bat egiten baldin bada, proiektatzen baldin bada ultraskuinaren inguruan, azkenean herritarrek uste dute, beste aukera bat gehiago dela eta beraiek nola aintxarra ez diren, ez? Von der Leyenek horrelaxe esaten digu, bozkatu daitezkela, ez? Eta hori da egin daiteken gauzarik okerrena, ez? Ez dizut izkutatuko ere bai, nere ustez ezkerreko mugimenduok kritikoak izateko, geure buruari kritikoak izateko motiboak badauzkagula. Nere ustez ezkerrak plano europarre globalean ez du gaitasunik izan Europaren arazo handien aurrean alternatiba egingarri eta baliagarri bat eskaintzeko, eta hori da Europako ezkerrak aurretik daukan erronka, hori osatzen, adosten eta transmititzen jakin herritarrei Europak dituen arazo handien aurrean ezkerreko ikuspegi batetik ere alternatiba egingarriak gainera eskaini daitezkela. Iturri askotatik edaten du eskuin muturrak eta gai horietako bada jada aipatu duzun migrazioen gaia, migrazio itun berria adostu eta indarrean sartuta dago, entzun dizugu esaten hobi komun bihurtu dutela edo bihurtu duela Europak Mediterraneoa. Kontua da, badaudela estatu batzuk urrats bat arago ere joan nahi dutenak, esanez asilo eskatzaileak batasunetik kanpoko guneetan mantentzea euren eskarien inguruan ebazpena hartzen den bitartean. Zein da gaiari emandakioken irten bidea? Etorri nahi duen orori harrera egin behar zaio hasierako unetik? Nik uste dut lehenik eta behin abiatu behar dugula kontsiderazio batetik, eta kontsiderazio hori da migratzeko eskubidea giza eskubide bat dela. Hori euskaldunok badakigu, herri migrari bat garelako, eta gutako gehienok aideak dauzkago Ameriketan, Australian, hemendik joandako jende asko arrazoi politiko edo ekonomikoengatik Euskal Herritik joaren izan behar dutenak. Beraz badakigu migratzea zer den, eta gainera ze koste humanoa dagoen migrazioaren atzean, ez? Beraz, nik uste dut eskubide bat denez presente izan behar dugu Europara iristen den jende horrek guztiak alde egiten duela gerrate batetik, gosetetik edota bizitzeko baldintza duinak ez dauden lekutatik, ez? Eta merezi dutela guk harrera egitea. Zentzu horretan Europar lurraldera iristen direnean orain arte egiten den bezala eta berriki berretxe egin den bezala, ez? Horrelako atxilotze zentroetan mantentzea, segurtasunik ez ematea, beraiek eta iritsi nahi duten lekuraino eta tratamendu lastimagarri hori ematea, ez dator bat Europak oinarri duen giza eskubideen zaintzarekin. Hortik aurrera migrazio eta asiloitun berriak onartu dituen aspekto batzuk guztiz salatzekoak direa. Orain adibidez oraindik ez dago indarrean itun berria, hemendik urte terdira edo sartuko da indarrean, baino itun berriak ume ez lagunduak atxilotzea adibidez permitituko du, da astakeri bat, edo jarraituko dugu egiten bidasoako mugan ikusten ari garen bezala jendea interpelatzea eta atzera bueltatua izatea larruaren kolorearen arabera. Hori ez da guk behintzat nahi dugun Europa, eta zentzu horretan Europa etorkizuneko Europak edo nolakoa izan da ere gizan oinarri sendo izan behar duela, behin eta berriro izan beharra daukagu. Nekazarien inguruan ere denerako esate bat ego eta Ipar Euskal Herri bai, nekazarik aurtengo neguan oso sonatuak izan dira eskari horiek. Entzuntzaitugu PAK nekazaritza politika bateratuaren aurka den gixan egitearen aurka. Ze aldatu beharko litzateke politika? Bueno, hor badaude hasieratik kontsiderazio orokor batzuk, ez? Nik uste dut nekazaritza politika kontemplatu egin behar dela sektore produktibo estrategiko bezala, ez? Nekazariek, arrantzaleek, abeltzainek ez dute edozein gauza ekoizten, ez dituzte ordenagailuetarako pantailak egite, gure
pinturak egiten. Ez egiten dituzte gure bizitzen iraupenerako guztiz derrigorrezkoa, beharrezkoa, estrategikoa den produktu bat, eta hori da elikagaiak, ez? Eta beraz, ikuspegi estrategiko horretatik abordatu beharko lirateke politika susmoa dut hori ez dela horrela. Europar nekazal ba agronegozioak babesteko zera produkziogune intensibo eta industrialak babesteko du berean, bueno, ba, produktore txikiak subsidiatzen jarraitzeko gero eta pisu gutxiago daukatenak esan behar da, ba, lehenengo sektorearen zera, pakete orokorrean, ez? Zentzu horretan hor esango nuke azken hilabeteotako protestetan entzun izan ditugula ba, eskaera batzuk oso zentzuzkoak direnak. Europar Batasunak markatu ditu eta ongi egin du nere ustez arau batzuk adibidez herbizidekin eta bukatzeko, hori oso ongi dago, herbizidak eta erabili behar badira ba, ez izatea kimikoak baizik eta organikoak eta bar, baina horrek guztiak badu gainkosto bat, eta ezin dugu gainkosto hori produktoren, kasu honetan nekazarien esku utzi, hor politika behar da, babes bat emateko eta nekazariak sentitu behar dira lagunduak helburu berri horien lorpenean. Kezka ere badago gehiegizko administrazio beharrarekin eta horri ere simplifikazio bat eman behar zaio, irtenbide bat eman behar zaio. Eta gero adibidez, aipatu eginda asko, merkatal akordioen arabera ematen den ba, kompetentzia desleiala, ez? Europar Batasunak lehen merkatal akordio batzuk beste hirugarren herri batzuekin, eta hoien ondorioz Europara iristen ari dira nekazko Marrokotik, hoiek dira ezagunenak, Europako produktori exigitzen zaizkien neurri fitosanitarioak betetzen ez dituztenak, eta hori ez da inondik ere onargarria, hori ere aldatu egin behar da. Beraz, nik uste dut, badaude arrazoi asko deko baserritarrek eskatzen dizkiguten eta planteatzen dituzten arazo hoien inguruan babesa emateko. Merkatal akordio hoien inguruan, trantsizio energetikoaren inguruan, Next Funtsen inguruan edo eta euskararen ofizialtasunaren inguruan ere hitz egiteko badago. Haren baitan izango dugu beste elkarrizketa baterako aukera eta helduko diegu gai horiei guztiei. Orain, atzotik hasi ginen bezala, hautagaiekin egiten ditugun elkarrizketa hauetan, hautagaia bera hobetoxeago ezagutzeko eurotes bat ere egin nahi dugu. Eta lehenengo, Fernando Barrena galdetu nahi genizuke, Europako zer herrialdetan duzun oroitzapen gozoren bat? Bueno, berriki egon naiz, Belgikako mendebaldeko kostan, Ostende dagoen herrixka batean museo bat bisitatzen eta euskal idazle baten bueno ba inguruko liburu batzuk itzulpen batzuk eramaten eta harritu nindun paraje horren edertasuna gomendatuko nuke bisita bat hortik. Eta non nahiko zenuke esperientzia gehiago? Esperientzia gehiago irutzen zait nik faltan bota ekialdeko herrien inguruko ezagutza. Uste dut ez daukagula beharko genukena, Europaren ezinbesteko erreferentzia dira datozen du politikoei begira, eta nik uste dut ez ezagutza hori nahiko orokorra dela. Europarlamentuan egin duzu lagunik ideologikoki zugandik oso aldendua dagoenik? Ez, lagunak ez. Ezagunak bai, jende asko topatu dut eta oso interes bueno, ba, desberdin dela hor laguntasuna eta sortzea. Eta aukeratu beharko bazenu, von der Leyen, Charles Michel edo? Bueno, bat ere aukeratu, gainera, bueno, von der Leyen ez da nire ustez etorkizuneko apostu bat, Charles Michelek jautzi dio eta ez du jarraituko Europar Kontseiluan barkatu, eta Borrell ez da inoiz izan ene debozioko santua. Naiz eta onartu behar dio dan, hori ere esan behar da, azkeneko aldi honetan, behintzat diskursiboki nahiko jarrera tinkoak eta interesanteak
Palestinako genozidioa dela ta. Beraz, gertuago borrelengandik. Puntu honetan bai. Risotoa, musaka edo krepak? Musaka dudarik gabe. Europako Parlamentuan zein ekimen aurkeztuko zenuke berehala parlamentu? Aipatu duzu. Aktibatu egin behar dela Israel eta Europar Batasunaren arteko merkatal akordioaren giza esku. Eta, bueno, akordio hori bertan bera utzi jadanik. Aspalditik Europan erabaki gabe eta zehaztu gabe dagoena. Udako ordutegia lan egu? Udakoa, dudari gabe. Argi gehiago iradokitzen dit. Eta berriz ere europarlamentari bazara, Bruselan non egingo duzulo? Ba, Bruselan hotelek dituzten prezioak ikusita, dudik gabe uste dut merkeago aterako dela apartamentu txiki bat alokatzea. Fernando Barrena, EH Bilduren hautagaia, orain Errepublikak koalizioaren baitan, eskerrik asko gaur, Euskadi Irratian izateagatik. Mil esker zuei. Bederatzia jo berri.